Irakasteko modua ingelesen landako parkea baino gehiago aldatu da. Gaur egun pantailek eskolak gidatzen dituzte, baina lehen zegoen pantaila bakarra pizarrin batzen eta ezin zen scrollik egin. Baina orduan nola irakasten zuten? Egin dezagun bidaia bat Iraganeko gelara. Nola ikasten zen. Bilboko eskoletan, barruan izaten ziren egurrezko pupitreak, pieza batekoak, guk hezkuntzaren museoan dauzkagu horrelakoak, ez? Pieza batekoak, binaka ikasleak, tapa batekin eta barruan sartzen ziren gauzak, tintero bat, ze klaro, ez egoen boligraforik, orduan tinterotxo zegoen, umetxuek ikasten zuten olako arbel txikitsu batekin, zeukaten kuadernorik, tintaz idatzi baino lehenago idazten zuten, klariona ez da klariona da, pizarrin deitzen zioten, olako, eta hor, olako pizarra txikitsuak zituzten, eta hor hasten ziren euren letrak egiten, edo zenbakiak, gero hori garbitu, eta holan. La mesa donde era la profesora estaba en una altura, y aquí a mano izquierda era una pizarra muy grande, que era cuando, pues donde te hacías lo que te mandara ella, o te ponía cuentas, o... Ados, badakigu nolakoak ziren ikasgelak. Eta materialak? Lehen etxegoen tabletik, ez da ikasgai bakoitzeko libururik ere. Liburu bakarra zegoen. Álvarez entziklopedia, erantzun guztiak, gai guztiak liburuki bakar batean. Paperezko Wikipedia bezala, baina hiperestekarik gabe eta arkatzu zainarekin. Erabiltzen zen asko la enciclopedia, adibidez, la enciclopedia Álvarez, horrelako liburu batzuk, eta hor daude asignatura guztiak, ez? Pues yo que sé, historia de España, religión, cálculo, geografía, dago lako liburu txar bat, hori erabiltzen zen estatu osoan, ez? Nire ama adibidez Camacho eskolan ikasi zuen, eta nik oraindik daukat etxean berak erabiltzen zuen entziklopedia. Ahí tenía todo, matemáticas, historia. Álvarez entziklopedia gazteleraz bakarrik zegoen, baina orduan euskeraz nola ikasten zen? Hemen Euskal Herrian, hain zuzen ere Eusko Ikaskuntzako kongresoetan, 1918an, eta hortik aurrera, hasi zala be bai, eskola liburuak sortzen, euskeraz ikasteko, eta holan, ez? Eta hor sortzen dira, lehenengo eskola liburuak euskeraz. Bata oso famatua da Sabiertxo. Sabiertxo da liburutxu bat, protagonista dela ume bat, eta hori ikasten dute irakurtzen, umeek irakurtzen eta hori, ez? Baina gero egon ziren, bebai, lutelestia zen geografia. Eta adibidez, liburu horiek, Bigarren Errepublikako garaiakoak direnak, erabiltzen ziren gero gerra ostean Bilboko ikastoletan. Ze hor bai ez zeuden propio egindako libururik, eta erabili behar izan zituzten gerra aurreko liburuak. Eta batzuetan liburu hori poliziak edo topatuz gero arazoak zituen umeek.